Antzuolakoa da udazken taldia. Lierni Errasti Urteagak eta Saioa Zabalo Laskanok osaketan daue. 8 urte zituztela hasi zien musika ikasten. Trikitilarisa da Errasti, herriko trikiti eskolan ibilitxakua. Gitarra da berriz Zabaloren instrumentua, Bergarako musika eskolan ikasi zituen lehen akordiak. Kuadrilla berekoak zarie, hortaz kalien elkarrekin ibiltzen zarie, baina gertok izan be bai. Gustora? Bai, azkenian txiki-txikitxatik Antolako eskolan batea, beti izenga inseparableak bisok, eta guretako azkenian daukun konfiantzia eta superrona da batea ibiltzeko, bai kontzertutan juteko, ensaiatzeko, azkenian gustatzen jakulako itxu, orduan bai oso gustoa. Saioa zue pozik. Bai, Liernikin beti konfiantza asko jendiakin eta gustoa. 2019an, ez da? Sortu zeuen ikote artistikoa zek bultzatuta? Bai, Liernin trikitixako irakasleak kurso bukaerako emanaldirako zantzozkun ber animauko ginen pare bat kantu jotea. Eta hola ziginen lehenengo entsaioak itzen. Eta gero gure auzoko Kalebarrengo jaixetan be kontzertu batzuk zen eta aukerian musoskuen kantun bat joteko eta hola ziginen poliki-poliki ensaiatzen. Eta arrezkora hainbat kontzertu egin dituzu, azkeneko dela bi aste inguru Bergaran. Ondo, sentitzen zare? Bai, hori da, hasi ginen hortik aurrera pixkat motibatuta da hola, gero ensaiatzen da hola. Eta auki ginen aukera bat kontzertu bat emuteko, eta gero pandemia etorri izan da bastante geldik egon ga, baina oine azkenengo hori zuk esan bezala Bergako Gaztetxearen ginen aukeria joteko. Eta gero aurretik Antolako rock egunean Antolako ginoan egun hortan, eta oso gustoa. Akordeak saioaren bitartez gabiltza ikusten sekulako arrobisa dagoela debago jenean. Gero zalantza kezka da, gero batanontzako agertoki nahiko horik badauen. Zeuek zelan ikusten duzue hori? Burrukan asko bihar izaten duzue? Gure kasutik berbetan, guk azkenian musikan ibiltzen gaba gustoa ibiltzen galako, gure nahi duelako gure denbora librian guztua ibiltzen galako, baina inungo helburu fijo batekin. Hori da, gero bada talde batzuk erten dienak eta azkenean ertengo die taldeak eta gupe ez dauko asmoik lagatzeko, guke gustatzen jakulako itxegu eta azkenean guztua gabitz, orduan gu gurian segiuku eta hortan pozik. Dan ala zuentzako musika zaletasuna da eta asmo horrekin zabiltzen musika egintzen, bestelako asmo batzuk dituzue etorkizunera begira, ez da? Erizentza ikasten zabiltze zuzeu eta elikagaien zientzia eta teknologia bestetik. Musikarekin loturarik ez. Musika horta zuretako zer da, iesbide bat? Denbora librian azkenean bitxo batea oteko eta guztua biltzen galako eta... Azkenean guk aztean zidarzuk esasun zela kanpoan ikaste orduan, azte dukaretan ensaiatzeko denbora libre asko azkenean ez dauku, baina Gunetan aprobetxa bitxo denboria eta jazta. Izeme bat Gazteizen dagoelako ikasten eta bestia Iruñean. Orduan, asteburuan beti bestelako konpromiso kalbidatzen da bien neurrixen, ez da? Bai. Baina, Zare sozialetan be aktibo zare eta badaukatzue Instagramen esaterako zeuen kanala, bertan etopoko ditugu, bestiak beste zeuna bestixak? Bai, hori da, Instagramian ibiltzen gara gure kantuak eta bersiginuak igotzen. Eta askotan ez oso konstantiak izaten, baina igotzen ditugu noizbenka kantu batzuk. Gero kontzertutan jote ditun kantuak digeixen bat bertsio diferentiak. Zenbe kantu ezagunen bertsinuak eskaintzen dituzu. Oingo zezari hasi zeuen kantuak sortzen? Ez, hola, bixo batea eta ez. Kontzertutan da joten hola ez. Gehixen bat hori, bertsio diferentiak, euskal taldienak bat ez be, guk entzute ditunak, beti entzuten ditun estilo diferentetako kantuak, baina hori euskaldunak eta entzuten ditunak. Adibidez zeintzuk dira zuen eraginak edo gustoko taldiak? Eske daneti da, baina igual Roten Amairun bastante kantu jote ditu, Idoia Zurmendina be bai, ze geixau. Azkenean ez dauku estilo zehatz bat eta ez dauku mugatuta. Die bat ez da justo talde konkretu bat, da igual talde baten abesti bat gustatzen jaku, abesti horren bersioa itxu. Baina euskaldunak, kantu euskaldunak. Baina beti ez da, itzen dituzuena da, zeuen ganatu, ez da? Hori da. Bertino akustikoan. Gaur segituen entzungo dugune moduan, triketixa eta gitarrarekin etorri zarie. Baina, beste modu batzutan be egiten dituzue. Bai da, azkenean segun kantua, aukeratzen ditu kantu batzuk, aldiela jo batzuk triketixa eta gitarriakin, eta gero beste batzuk, igual beha gitarria jotea, eta nik kajia,
bixo gitarra igual batutan bai, hola. Hori, segun kantua baldatzen jutega. Zenbat instrumentu joten dituzue, ba? Zuk adibidez. Bai, ni gitarria, lehen trikitixa hasi nintzen ikasten, txikisa nintzenean, gero panderoa ikasi naban da, gero gitarria, etxian... Zeure kabuz? Bai, pixkatola bideoak eta ikusten da. Ez daukat idea hondik saioken konparata ez daukat nibelik. Eta kajia da perkusinua, zeure kabuz bai? Bai, hori nola panderoa bakiten joten, azkenean antzakoa. Bale, zu gitarra? Klasetan da gitarra nibili naiz beti, baina kajia eta moldatzen naiz. Eta panderoa bai. Gaur trikitixa eta gitarrarekin etorri zari eta horrek baduka dudabarik zentzu bat, eta da Untza taldearen kantu bat ekarriko edozula. Zein kantu eta zergatik aukeratu dozue? Guk aukeratu Untza taldean Harro gaude kantua. Azkenean emakumeak izen da letriakin da identifikauta sentitze galako, eta bestela be gustatzen jakulako eta aukera hona pentsa jaku. Plazerra, dudabarik eskerrik asko, ontsa segitxuen entzungo dugu, gaztetxia duguneko erabilgarri, eta gure partetik behintzat estendatu egingo dugu. Eskerrik asko. Zuri. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera, emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Berme osoro lehenengo landare, Franziska Antonia Irizar Zumarragarrare, Maurizia Aldeiturriaga Primiero Ostarberre, emakumea gera, eta harro gaude. Sartu zirenak, florero izateari utzi ziotenak, jardin handi hontako lore